bat kooperatiba industrial bata, Mondragon kooperatiba taldearen barne egonda beti, eta Arratiako entzat bertan lan egiteko aukerarik ez egoala eta horreri erantzuna emoteko bertako talde batek batz kooperatiba sortu ban 1963 urtean. Beraz, datorren urtean 60 urte ingo dugu. Hasi trokeleri modure hasi ginen. Hori izan da batzeko betiko negozioa eta munduan zeu segitik ezaguna pagara, ba, trokeleri modulez. Gaur egun hori negozioa, ba, zoritxarrez asko gitxitu da. Oindo ezagutza handi eduku eta oindala 30 urte inguru hasi ginen beste gauze batzuk egiten. Trokeleri egiten gindu zen da pieza egiten hasi ginen, osagaiak, automobilentzako osagaiak. Eta gaur egun hori ze da gure negoziorik handiena automobilentzako osagaiak diseinatu eta fabrikatzea da. Nik badarra da 30 urte dara oraz hemen, ja urte asko pasau dire eta asko aldatu da kooperatiba, asko hasi da. Ni etorri nintzenean 250 inguru izango ginen, orain 1200 pasauta gauz taldean. Marratian eta lehen bai hornitzai eta bai bezero, ba, lokalak edo hurbiekoak, peninsula edo ba, bueno, hurbieko bezeroak egote zirmuen, ba, internazionalizazioa heltzen da, eta zube hor egon bizara, bestela, ba, kanpo gelditzen zara, eta bueno, batzek horren apostu egin jau, internazionalizatu egin da, eta bolanik, ba, bai Txinan, Txekian, Mexikon eta beste enpresa batzuk zabaldu izan dauz. 2008 urtean erabaki genduen, ba, bueno, bezeroak non gukan egon behar gunkela, eta holan joan ginen Txinara, Europa ekialdera eta Mexikora. Gaur egun gure presentziarik handiena dana dela Bizkaian deku. Gure bezeroek automobiliak egiten da bezan ba, fabrikante gehienak dira. Tesla, Volkswagen, Audi, Mercedes, BMW danak azgabiz. Liga oso exigentea da, bai era berean asko ikasteko aukera dukuzu eta hasi be aurren eskutik asko hasi gara azkenengo urteetan. Gatzen nio, jente elebiduna gara hemen gehieno, eta edo eleanitza eta bai hori ba txinoekin berbaiteko Mexikogaz, txikiagaz eta bai bezeroakaz, ba ez bakarrik gure plantekin, zeino beste bezero eta horritzaileakaz egoteko bai, ba hizkuntza desberdinetan moldatu behar zara. Hemen ingelesa derrigorrezkoa da eta maletea be etzean ate ondoan, ez? Nahino zuurten behar izaten dugu ba, bezeroan bat bizitatzera edo guk deguzen plantak ikusten joatera. Orduen batzen 380 langile inguru gengo zen. Ehuneko 70 euskalduna apurreko arabera. Eta horretaz gain beste 110 euskera ekiena. Eta ikusten genduna da, ba, dana dokumentazio guztie, paisaje guzti dana erdelduna zala, eta gaur arte erdera egiten gindune. Naiz eta gehiengoa euskalduna ezin erdera egiten gindun. Eta bueno, ba, hori aldatuteko sortu zen, 2002 euskera batzordea antolatu zen, eta hortik urten eba lehenango euskera planak. Osak, enpresetan ez alai erderara joten dela berez, ezta? Eta, bueno, ba, hemen be, gehiengo euskalduna izan da, ba, erderara joten gindu. Da, bueno, ba, zorionez, nipetetan dut hori ja aldatu ez doa. Errota fundazioak bultzatute Euskara proiektua dauku. Gaur egun Arratien enpresa handiek gehienok euskara planea sartute gauz, batzuk lentsuago, beste batzuk erotsuago. Eta enpresa txikerrak hainbat hauz Arratian, bai guztiz badira 23-25 enpresa egitasmo horretan sartute dauzenak. Azkenean honetan gu bakarrik ez gauz. Eta importantea da, alkarren gandik animoak hartzea, importantea da. Eta ikizi bebai, ze azkenean danok erronka bardinean gauz, zelan euskeraz lan egitea da gure unaurrean dukun erronka, eta horretan enpresa asko gauz. Eta zer egiten dugun
zelan egiten dutzugun barazoari aurre hori konpartitzea, ba, hori importantea da. Euskara zeitea eta dakizenak, ba, hobeto dakizenak gehiago eta gitxiago dakizenak gitxienez ba, ba, basikoa edo dakizen einen eitea hori da garrantzitsu, ez da? Eta importantziz emotie, ba, bertoko hizkuntza dela eta bertoko ba, noberan identitatean barne dauen gauza bat. Sarriten, naiz eta euskera ulertu erderara joten dugu, ba, nizot importantea dela euskerari eutzitea. Gaur egun guk eta enpresa askok, arazo batekuz jente barri hartzeako. Lehiarik handiena talentuarena izango da seguruenik eta hori egunero ikusten dugu. Unibertsitatekaz harremanatekuz, ia gazteak zelan erakarri aldugu zen, eta hor, ba, gauzek asko aldatu dira. Lehen eskaintza bat egoan da gauk aukeratute egin duen, gaur egun gazteak aurrek aukeratuten dabe nora etorri gure dabeen lanean. Eta euskera eta enpresen izaera mantentzea importantea dela. Eta gazteak aurrek hori be baloratzen dabe euskera edo gaugarena mantentzeko kapaz bagara, ezta? Eta hori ikusten dabe enpresetan. Eta enpresa asko horretaz kontuetu dira, eta nik bai pentsetan dut hori dala arrazoi bat enpresak euskera planak indartzen hasi izate azkenengo urteotan. Etorkizun idala atzenean, izango litzeke zoazen lekure aukeri ukitia, ez da? Aukeri ukitia gehiago gitzia o egin alizateko. Berton inguruen eta euskaldunak diren herrizetan batez be errestasun hori topeti eta ba, identifiketa eta ba, euskaldun kutsu hori presente ikustea. Ipetzat gaur egun barrera asko dugu eguzala, ikusten dugu zala, ez dakit berez hor bat dauz euskera erabilteko, ez da, eta horrik, barrera horrik kentzea izango litike lortu behagunkena.